nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau, zukardoan ikzi. Egunon Lakuntza, nekean nabaria baldin bada ere, Aral Harrera mendi martxa antolatu du Zabalarte Lakuntzako menditaldeak. Argi printza bateko punturdin zurbil baten, milaka milioi txiki dituzte handi gutxik jaten. Posible da beste mundu bat baino ez da esaten, ez da opakeik baldin bada ogerra klaseen arte. Espainetan kolore falta, dardarke zurrak, biztia beti da biztia naiz aldatuko. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau. Azken edizio hontan, atortxuaren ibilbidean hainbeste lan egin duten Fran Balda eta Kaixer Sakandarrei omenaldia egin zaie. Hemen izan dira Porrotx eta Ane Pirata une hunkigarri hauetan irria eraginez. Gora Euskal Irria! Eskutik helduta. Aiene, agur bat lagun maite gona, nola berriz ikusi arte. Lasta bat eta gero bi musu, zure zai hemen izango nauzu. Benetan, goxo zainduko zaitut, digan lekutxo bat izango. Baina gaur eta hemen elkartu gara gudenok bi lagun omentzeko. Bi lagun. Eta haiekin batera urte luze hauetan gurekin elkarlanean, auzolanean, euskaraz, pozik aritu diren guztiak, baiet? Arbizuarra bata, Lakuntzarra bestea. Handiak biak. Bai, arbizuarra esautzen nuen nik gertutik, Presoen aldeko ekimenetan beti, batean eta bestean, parranda batetan edo bestetan, baita ere herriko zinegotzi. Zure izena, Kaixer, Arnasa da oraindik. Arnasa da udalan, erraldoi eta buru handien konpartxan, jubilatu elkartean, musika eskolan, futbol zelaian, tabernetan, kalean, herrian. Aiene, agur bat lagun maite, nola ez berriz ikusi arte, lasta bat. Atortxurrokak bere ibilbidea amaitzen du aurtengoan. 26 urte, 30 edizio, ze oroitzapen du jendeak. Tu primera atortxu, no lo sé, risas y saltos. Zita anual ezinbesteko bat, elkartzen zituena parranda, presoak, askatasun gogoak, lagunak, atope. Atarrabin izan zen azkena, bain dela 2 urte nik uste. 3 urte, hori da, bain dela 3 urte. Eta oso ondo. Egon izan naiz Izurren eta Atarrabian, baina nire oroitzapen honena izan zen azkenekoa Lakuntzan, hemen, hori oberena, bai. Eta guztiok bagenun pixkat hor buruan, eta izan zela pixkat epikoa, ez dakit zer, ez dugu errepikatuko eta aurten errepikatzea oso polita izan da. Orain daukana da puntu bat pixko bat nostalgikoa, bukatzen delako, baina seguru hasten dela beste zerbait oso polita eta erakargarria. Antolatzaileei, eskerrak emango nizkiek eta kriston elkartasuna ja ez digute eta konpromesua bat ez, garrantzitsua dela oso lanean jarraitzea, eske gauza oso handiak aldia lortu, así que... Eskerrak ematea iruditzen zait izugarria, egia esan, hau guztia horrela antolatzea, jende pila bat etorri gara eta egian ez da bat ere erreza hainbeste gauza kontuan hartuta dena ongi edo alik eta hauekin ateratzea, ez? Eta eredu bezala hartu lehikela hemen indako landana. Lakuntzarrei, eskerrik asko soportatzagatik eta aguantatzagatik. No sé, es que a mí me haces una pregunta de resaca durísima. Harro egoteko moduko herria eta harro egoteko moduko antolakuntza.
eta ez dut esango urte askotarako, espero dugu hau azkar bukatzea eta arrazoi hauek ja behingoz ez egotea, baina, bueno, dena aldatu daiteke ez, eta askatasunaren alde beti egongo da tarte bat, horren beste jende, jator, alai eta kementsu elkartzeko. Nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau, zukardo. Hau da Atortxua, Euskal Herriko jaialdirik handiena eta gure bizitzetan arrasto ederra utzi duena. Eskerrik asko laguntza eta aupa Atortxu!